Kaixo, Beñat naiz eta doktoretza tesia egiten nabil Polimat Institutuan. Hemen material polimerikoen inguruan ikertzen ari gara. Polimeroak monomero ditutako molekula txikien elkarketaren bidez sortzen dira. Batzuk gizakiak asmatutakoak dira, baina beste asko naturan aurkitu daitezke. Polimero naturalen artean azido desoxirribonukleikoa dago. ADN-a bizitzarako beharrezkoa da, eta gainera gaur egungo zientziaren ikono bihurtu da. ADN-aren egitura ohikona kate bikoitza da. Hemen, hidrogeno bien bitartez, loturak sortzen dira bi kateen artean. A letrak T letrarekin sortuko du elkartea, eta G letrak C letrarekin. Gertaera honi hibridazio deritzo, eta aplikazio anitzetan erabiltzen da. Adibidez, koronavirusa detektatzeko egiten diren PCR testetan ezinbestekoa da. Baina hibridazio honek baita ere ahalbidetzen du ADN-a nanomaterial gisa erabiltzea, nanoeskalan 2 eta 3 dimentsiotako egiturak sortzeko. Nanoegiturak sortzeko gaitasunen adibide ADN origami teknika dugu. Teknika honekin ADN osatutako nanoegiturak sortu ditzakegu milimetro bat baino 1000 aldiz txikiagoak direnak. Gainera, gero ikusiko dugun bezala, egitura hauek dinamikak izan daitezke. Hau da, mugimendua eduki dezakete. Mugimendua lortzeko ADN sekuentzien arteko hibridazioarekin jolastu daiteke, edo baita ere oso sekuentzia berezi batzuk erabili. Aptamero deitutakoak. Sekuentzia hauek, ioi, molekula edo makromolekula anitzak oso modu espezifikoan antzemateko gaitasuna dute. Eta nola da posible hau? Beno, esan bezala, ADN-ak 4 letra ditu. A, G, C eta T. Sekuentziaren luzerarekin jolastuz eta letren ordenarekin, sekuentzia desberdin mugagabeak lortu ditzakegu. Eta sekuentzia hauetako bat baliteke nahi dugun molekula antzemateko gai izatea. Antzemateko eta nanoestruktura sortzeko ahalmena batuz, sortzen dira aplikaziorik interesgarrienak. Eta Polimaten aplikazio hauetako batzuk ikertzen ari gara. Gure ikertaldean, diseinu hauen aplikazioa mintzetan ikertzen dugu. Mintzak bi ingurune desberdin banatzen dituzten material porotsuak dira. Oso interesgarria da, por hauek guk nahi ditugunean itxi edo irekitzea. Adibidez, garraio edo sentsore aplikazioetan. Normalean, itxiera eta irekitze prozesua lortzeko ingurune guztian aldaketak egin behar dira. Adibidez, pH-an, temperaturan, prezioan, eta bar. ADN nanoestrukturak poroetan sartuz, estimulu lokalen aurrean irekitzea edo ixtea lortu dezakegu. Adibidez, beste ADN sekuentzia batekin edo beste molekula batekin. Beste aplikazioen artean, adibidez, ADN-aren ahalmena erabili daiteke katalizi asimetrikoa egiteko. Hau beste konplexu metaliko batzuekin lotzean erdiesten da. Katalizi mota honek, merkatuan oso baliotsuak diren molekula sortaraztea ahalbidetzen du. Eta gure ondoko ikertalde batek, erreakzio desberdinak ikertzen ari da, katalizi hau erabiliz. Hala ere, naiz eta aparteko ahalmen asko izan, ADN-a ez da material ahal guztiduna. Aplikazio hauetan eta beste askotan, ahuleziak ere aurkezten ditu. Adibidez, ADN-a molekula kargatua da. Bere fosfato taldeetan karga negatiboa baitu. Eta orduan, kontraioiak erabili behar dira. Eta hau ez da oso ona, ze askotan gatz gehiegi erabili behar da aplikazioetan. Bestalde, ADN-a azkar degradatzen da ur ingurunean edo entzimen presentzian. Segun zein ingurunetan gabiltzan, aste batzuk ondoren edo hilabete batzuen ondoren, gure nanoestruktura galdu dezakegu. Aipatutakoak eta beste aholezio batzuk gainditzeko, bi estrategia nagusi daude. Batetik, ADN-an egituran bertan aldaketak egiten dituena. Gure taldean beste estrategia batekin gabiltza. Hau ADN-aren ingurumenean aldaketak egitean datza. Urarekiko dependentzia murriztea bilatzen ari gara. Eta horretarako, ur molekulak ADN-aren ingurumenetik kentzeko, likido ionikoak erabiltzen ditugu. Likido ioniko hauek oso bereziak dira. Zer naiz eta kargatuak egon, giro temperaturan likido moduan daude. Gatzarekin gertatzen ez den bezala. Eta gainera uraren molekulak murriztuz eta hauen aktibitatea kontrolatuz, honen ondorioz ADN-an gertatzen zen hidrolizia murrizten dugu ere. Gure ustez, nahiz eta oraindik zailtasun asko gainditu behar ditugun,
ADN-a nanomaterial bezala oso interesgarria da. Beraz, ikertzen jarraituko dugu eta ea ze aplikazio aurkitzen diren. Beno, eta mila esker zuen arretagatik, eta espero dut krisialdi honetan ahalik eta hoberen egotea. Guztion artean aurrera aterako gara.